Vale, ordu lasai, haiekin gaude. Ongi hartzeko gida bada hemen? Oso ongi, bai. Bikai. Hasi behar gure duen, nezio? Hasi behar gure duen? Bai, hasi gure. Eskerrak zuri, jaiko jauna, jaiko egilo, jauna, seme bakar Jesucristo, jaiko jauna, jainbitos aitaris. Zuk eitzen duzu mundu goberatua, erreoki jauna. Zuak duzu mundu goberatua, entzun gure egia. Aitaren eskuinaren jarri izaudezu, erroki jauna, zuakari santua, zuakari jauna, zuakari jagoikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko eta agitan, amen. Egin dezagun otoituz. Jainko jauna, zure eliza edertu zenuen, engrazia, santua, martiri koroia zapaiturik. Iguzu hark, Jesusin egaldian jarraitu zion bezala, guk haren urratsai jarraituz, betireko zoriona iritsi dezaguna. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta erregizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Apostoluen eskuz, herriak, mirari eta harrigarri asko egiten ziren. Beredunak elkar hartuta, Salomonen aterpean nintzen ziren. Besteek ez zuten ausardiarik haiengana hurbiltzeko. Herriak oratu egiten bazituen ere. Haiengana hurbiltzeko, jaunarengan sinisten zuten lagun herriak, gero eta gehiago ugaritzen ari ziren.
naiz gizon, naiz emakume, gaixoak kaleetara ateratzen zituzten, zerrondo eta eskuoetan etzanak. Pedro zetorrenean honen itzalak bederen agintakoen bat ofizezan. Inguruko herrietatik ere jende asko etortzen zen Jerusalena. Gaixoak eta espiritu goien menpean zeudenak zekarzkitela eta guztiak sendatzen ziren. Jaunak esana. Kanta jaunari eta Jesusen aitormena egiteagatik. Igande batez, espirituak hartuak gertatu nintzen, eta nire atzean turuta bezalako hotxauriko mintzoa entzun duen honela esanez. Idatz ezazu liburu batean ikusiko duzuna, eta bidali Asiako 7 elizetara. Itzuli nintzen, nor hitz egiten zidan ikusteko, eta itzulirik urrezko 7 adimutik ikusi dituen, eta hien argian gizon antzeko bat, soineko luzez jantzia, eta bular batea urrezko guanez lotua. Ure ikusi duenean, hilda bezala erori nintzen haren oinetara. Haren bere eskuineko eskua gainean jarri zidan esanez, ez izan bedurrik, inaiz lehenengoa eta azkenengoa, bizi dena hila izan nintzen eta ikusten duzu, orain bizirik nago gizaldien gizaldietarako. Eta nik dauzkat eriotzaren eta infernuaren giltzak. Idatzitzazu badak ikusiko dituzun guztiak, orain direnak eta gero izango direnak. Jaunak esana. Aleluia. Eta lotzen dizkie zuenei lotuak gelditzen zaizkie. Tomas ordea amabietako bat dizkia zeritzana, ez zegoen besterekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten jauna ikusi dugu. Tomasek ordea haren eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut, nire behatza haren hiltze zuloetan sartzen ez badut eta nire eskua haren saietxean dut sinistako. Handik 8 egunera berriz ere barruan zeuden ikasleak eta Tomasarekin. Sartu zen Jesus, ateak itxirik zeudela, eta hien erdian zutik honela esan zien, bakea zuekin. Gero Tomasi, ekatzu behatzori, ona hemen nire eskuak, ekatzu esku hori, eta sabezazu nire saietxean, eta ez izan sinis gogor, sinisten baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna
eta ene jangoitua, eta Jesusek ikusi naunurako sinistua duzu. Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Beste ezaugarri asko ere egin zituen Jesusek bere ikasleen aurrean, baina ez daude idatzirik liburu hontan. Idatzirik daudenak, hontarako daude idatzirik. Jesus, Mesias dela, sinisteza zuen jangoikoaren semea, eta hori sinisturik, haren izenean bizia izan ezazuen. Jaunak esana. Azkoa niko, igande horretan, gure osoatzen dugu, baina gure errika horretan adi berean ere Santa Engrazia hartzen dugu nolabait ere gure gidari eta zaindari bezala. Gure elizak alde batetik Paskoa ospatzen duen horretan eta Paskoa da guretzako kristaunontzako urte guztin dagoen festabururik handiena eta nagusiena. Horregatik elizak 8 egunez ospatzen du egun berbera bat bezala. Eta gaurkoa azkenikoa dugu. Baina egun berbera behin eta berriz errepikatuko bezala ospatzen du elizak Paskoan. Horregatik gure festaburu nagusiena ospatzen ari gara. Beste aldetik, une berezi batean gaude, momentu dutan aita santurik gabe, sede bakantea esaten zaio egoera horri. Gure aita santuak asteetan azken arnasa eman du eta atzokoan izan duzan behiriketa eta bere lorperatzea Santa Maria Maggiore Basilikan. Eta holako egoera hontan, esan gentzak alde batetik, Paskoaren poza eta itxaropena, bestetik, beste eta santuaren iutza eta beste egoera hori, guk beti gure itxaropena eta gure indarra jangoikoarengan bilatu behar dugu. Ez mundu hontako beste ezeretan. Pentsatu behar dugu, berak eginak erala, eta beraren gandik gatozen bezala, beraren ganan goazela. Gure existentzia berak nahi izan duelako dugu. Eta ez da kasualidade huts bat, zentzurik gabe sortu dena. Baizik eta jangoikoak nahi izan duelako gu existitzen gara. Horregatik, gure esperantza, gure itxaropenak, berarengan ekibian dugu, eta ez beste itorengan, ez beste ezerengan. Martiriek, eta gaurkoa bereziki Santa Engrazia gogoan hartzen gara honetan, hoixe ekartzen ditute gogora. Giza begirada batekin, martiri bat ikus genezake halako frakasatu bat bezala. Mundu hontan, federazio utzi, baina mundu hontako bizia horrengatik galdu bai zuten. Mundu hontan ez zuten lortu, esateko modun, haiek nahi zuten fedea transmititzea, bizitualizatea, eta horrengatik galdu izan zuten bere biziak. Baina fede begiradaz guk ikusten ditugu martiriak halako arrakasta handia eduki izan duten pertsonak bezala. Alde batetik, fedeari eutsi izan diotelako oso egoera komplikatutan. Guk, gure mundu hontan, esan genezake, egiera ez dela historia egon duen horiek erresena, izateko, giroak beste aldera jotzen du, modak beste modu batera jarriak daude, ematen du, edo gehiago gauzak izango balira bezala edo, baina ez da garai ezagien ere, ez daukagu halako persekuziorik, ez da etortzen gu garrera, edo ez dugu izkuntzatik beharrik Elizara etortzeko. Eta hau xera guri tokatu zaiguna, Santa Engraziari garai gogorragoa, zailagoa tokatu zitzaion. Eta eutxizion azken arte. Horregatik guretzako ejemplu erara da Santa Engrazia eta eskatzen diogu guri ere eman dezailura doai hori. Gure garai hauetan eutxi dezaiogun
Jesu Kristoren fedeari, eta mundu hontako bestelako modeek eta mundu hontako goraberek ez dezatela gure fedea kolokan jarri, jainkoan ezazioaz. Beste aldetik, martiriek ere gorazten ditute beste errealidade bat ezinbestekoa deguna, betiereko bizia. Mundu hontan, akaso, honak esatu bai, beste ikuspegi horretatik, baino beste mundurako ateak zabalik aurkitu izan dituzte. Eta hor pentsatu bat dugu gure existentzia ez dela bakarra mundu hontakoa. Gutako inor ez da betiko hemen geratuko. Ez dakigu noiz, ez da non, ez da nola, baino badakigu hilko gerala gu guztiok. Eta horregatik pentsatu behar dugu gure ez dugu aztu behar gure helburua, gure helmuga beste bizian dagoela. Martiriek hoxe gogorazten diguten, betiereko bizia. Betiereko bizia ez dugu hartu behar mundu hontakoa esprentxatuz bezala. Pentsatu behar dugu, bien artean lotura istu bat dagoela. Mundu hontako bizia eta betiereko bizia. Baina, betiere, pentsatu behar dugu, bestea dela betierekoa eta mundu hontakoa dela muganua. Beste aldetik, martiriek ere, haien ogola isuriz, beste fedea sentotzera nola bakire halako kontribuzioa eman izan dute. Santa Grazia eta bere lagunen ogol horrek, dudik gabe beste garaiatako kristauei halako indarra eman guztieten. Erromatar imperioaren garaian, persekutzio gogorrak egon ziren, lehenengo irurte eta batez ere, eta esaten zen kristauen odola edo martirien odola kristau berrien hazi izaten zela. Horregatik, martiriek halako naiz eta mundu hontan ez ditu, baina baita mundu hontan ere halako eragin mesedegarria eduki izan dute fedeari dagokionez oso mesedegarria. Guk, gure ikuspegitik ere, eskatzen diogu bere laguntza hori Santa Graziari. Gaurko evangelioan eta honekin bukatuko dut, entzun dugu Tomasek ze zailtasunak eduki izan zituen sinisteko Jesus piztua zegoela. Baina, gero ikusi zuelarik bai esan zion bere jaun eta jangoikoa. Eta Jesusek, jakinean, bihotzetik barkatu zion, eta gainera eman zion fedea transmititzeko gaitasun berezi bat. Bera joan zan Tomas, joan zan Indiaraino. Gaur egunik era joan dela oso esaga, pueblo bat hartu, eta honi amaik orduz, han egon gaitezke. Goizean hemen gozatu, eta han afaritxo bat hartzera aiatzeko goru batxaraz. Eta bionean, eserita, hartzen du otorgutxo bat, hartzen du Coca-Cola bat, zerbait edateko, garai hartan Indiara joatea beste kontu bat zan, deus ikuste horik ez duena, edo barku, edo oinez, edo zangortitan, keakizko viaje luzea, eta asko jaitziak gehiago bueltatzen. Tomas, areaino joan zan, fedea, hangoekin konpartitzea. Eta kristau komunitateak sortu zituen, batez ere Indiako hegoaldean eta Sri Lankan, Kerala eta Tamil Nadu estadoetan. Kristau elkarte horiek bizirik irautute eta fedean mantendu dira 21. mendera arte. Eta, pentsatu bat dugu, gaur egun denak komunikatu dago, mundu osoa, Australian gertatzen dara edozer gauze, segundu gutxi batzu dago epeatiko gara hemen, baino gara jartan ezan hola. Eta hango kristauak egondu dira besteekiko isolamenduan. Eta inguruan hinduistak eta islamistak eta besterik ez zituela, hala ere mantendu dute fedea 21 mende hauetan. Jaingoikoak eman zion gaitasun berezi hori Tomasi. Beraz gaitasun aurkiz zuen, baino jainkoak eman zion besterik transmititzeko gaitasun berezi bat. Guk ere eskatzen diogu, guk ere onar dezagula, gure fedea sendotu dezala, eta besteekin konpartitzeko gaitasun hori ere eman dezagula. She
jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Kora bihotzak. Euskarrak jakoiko jaunari. Egokia bai eta zuzen. Zu jaun hori beti gorestea, baina poz handia gauz Kristo gure Paskoa hil eta eskenia izan den egunetan. Beralda munduko pekatuak edutuen egiazko bildotsa. Bere eriotzaz gure eriotza ezereztu, eta bere biztueraz gure bizia jarrikokoena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko itar eta inguru guztiek ere, horregatik dute beti zure aitzaren goresmana kantatzen. Kanta ezagun nahi genuekin, Zeruko kanta ederrena, Santua, Santu, Santua zera, Jakoiko gure kanonena, Zerutan urra gonesten dute, gonesten zure amena. Osana zuri zeru goietan, Osana da goraimena, erekatua orain da beti, zureana datorrena. Osana zuri zeru goietan, Osana da goraimena, berekatua orain da beti, gureana datorrena. Sartu zera bai jauna, eta sartutasun guztiaren etorrik. Santo egizkizu bada hogitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, hogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok ontatik, hau nire odolaren kariz data, itun berri eta betiko haren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu erau nere horregari. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta beste zera hola jorra, zure zetorri arte, jaudegua herri honan. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta biztueka gogortuz, biziaren ogia eta salamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazo maitasun osota Frantzisko gure eta santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta egiz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta intako guztiak. Bereziki, Aurora, Cirilo, Florentina, Pedro eta Juanito, Jacobi eta Miguel Jose, Joaneko hildakoak, Tuteneko familia intenzioak, Engrazia Marzol, Jose Mari Olano eta Maria Luisa Olano, Juantene Utziko hildakoak, Aztika eta Pastauro hildakoak, Begiristain, Txupia, familiko hildakoak,
Patxi Arriola, Ariel Musa Bilagona, Patxiku eta Maria, Jose Miguel eta Pakita, Jose eta Marikruz, Sagasti Bentza, Azpiroz Guardiola, familiko intentzioak, errokizakiztiko arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun jandoikoaren ama Maria doaresuarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santu egin, eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zeitzagun Jesu Kristo zure semearen bidatez. Honen bidatez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Sabatzaileak, agindu eta erakutxiak jarraituz, ditur gabe esan ezagun. Gure eta zeuretan zera, santu izan zure izena, etorri zure aginua, egirenik zure eraz zura horrela ere. Emain zuzura kontrako dira, barkatu gure zora, guk ere gure zormen, azkatzen ziren ezkero, eta ez guretan eman, baina atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi diziren zen, eta eskolakietan sendo, betiko zorionen itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noz etorriko den zai gaudela. Zurean ez horrela izan, zure osketetan, Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea guztiet dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaio zure elizari bakea matasuna. Errege bizire izterak izaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaio zure bakea. Hangoiko entendiosa, zuk zen zugun kontentua, jauna. Ona hemen jangoiko, dotxauna duko pekatuak entzituen azoriontsuak jaunaren maitareituak. Amen. Egin ezin zure etxea sartzeko, baina sartzeko bat ikusten.
egin dezagun odol. Zeruko atseginak hartu ditugu jauna sakramentu ospatuz eta Igrazia Martiri santua goretxiz. Apalik eskatzen dizugu zuri esker eta zu zintzo zerbitzatu nahi ez egin egun honek salapena ekar bezaigula ondorio. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Aurtengoan olako gualdiakin, baina hemen txerkatu gara. Epikoagoa, hemen eta eutxik diogu tradizio eraroni, eskerrik asko beroi konfederatzeagatik, eta leitzarentzat, ohartxo bat, datorren larun batean, maiatzeko gurutze santua ospatzen da, eta egongo da beti bezala gurutzidea, elizetik Santa Cruz zerbitela, eta gero meza, goia goizeko zortzitan abinuza. Oain, bere indazio eman ondorean, ohitura dugun bezala, Santaren reliquia emiratu daiteke, eta hemen bertan egingo dugu. Ez zirtera, ezik eta hemen aldare horrean egingo dugu. Gure goplak kantatzen ditugu bitartean. Jauna zuekin, bereka zaintzatela jainiko guztia duna, eta semea eta eskodiko santuak. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia.
Allora tu, Dai. Venduta. odo, siya, alta kamera. Arturo, Giulia. Esto es siya es. Auras sa tawagan. Hai forzato? Auras tawagan. Grazie, molto bene.